Ondarroako Zubizar herri ikastolan gaude. Eta hemen laguntxo batekin gelditu naiz. Goazen! Arnasa, xaboizko burbuliak aizatzeko. Arnasa kardaberei putz egiteko. Arnasa turutaz mundua itzartzeko. Arnasa, maite zaitu dala, ozen esateko. Arnasa eman aurrari, arnasa eman ugari, arnasa eman elkartasunari, egun berria jarri dadin, arnaz berriturik. Bizkarra eman lotxari, bizkarra eman nabari, bizkarra eman bakardadeari. Gure nilenengo. Nilenengo? Vale. Venga, oraitzu. Listo. Ah, ez zure urrutiago. Venga, beste bat, eh? Bat, bi. Oh! Aizu, Elene. Elene esan didazu oso oso goiz esnatzen zarela. Erakutsiko aldiegu Euskal Herriko gainontzeko guztiei zure eguneroko egun bat nolakoa den. Ikusi dezatela zer egiten duzun, bale? Zuek ikusi nahi duzue? Ikusi Elenek zer egiten duen egunero, egunero, egunero. Ze etxezu goxitan ez naten zazenin? Goxeko zeizetan ez natena, lehenengo vitamina E hartzen dut. Gero amak makina bat ipin testa eta 20 minutu egon bina antibiotiko hartzen. Gero hasi bina fisioterapisako ariketak etzen. Fluterraz 20 minutu, izentibaduraz beste 20, renagiaz beste ordu berri. Baloia zarezoka 10 minutu, uzpuluk etxen beste 10 minutu. Eta gero beste antibiotiko hartzen egon bina 10 minutu, eta gero pastillak jarabeik eta bat. Gero gozaldu etxen dut, baina gozaldu itxartin pastillak hartu ditu bat. Hori da nahen jakon ikastola joneken. Eta horien jakun listo den guztirako. Ez, ikaston lambe pastillak hartu dituaz. Eta gero, iuntzin goxinen jako guzti errepikatu dirot. Gero afaldu eta luta. Eta hori da nazeu bakarrik etxezu. Ez, goxitan eta iuntzitan gurasen laguntzen dozte. Gero azin behen Kristina fizetora pauti etorten da ikastola. Baina berez biriko neuke egunero etortzi, Kristina.